eta egun euskeraz bizina dut, ta gauza bera egin dezakezuzu. Nire zatia izango da Barakaldoren euskeraren historia, Barakaldon historian zehar. Hemen gaur bideo baten bidez azalduko dut, ehun eta piko urteko zera historia. Gerra Karlista maitu ondoren, nola hasi ziren Euskal Herrian erresistentziazko gune kultural batzuk, eta hortik aurrera Barakaldon noiz izan ziren lehenengo euskarazko klaseak, gerra aurreko gauza celebre batzuk, bai batxokia eta bai Eusko Etxean izandako zera horren esenpluak, eta gerra ondoren, pues, frankismoaren behartuta 30 urte tunel ilun horretan zelan hasi zen berriro Barakaldon ezkerralde osoan, Bizkaia osoan pizka bat euskera eta euskeraren bai irakaskuntza eta bai erabidea ere, pues, nola joan da. Ja, gobernu nire zatia izan da Eusko Jaurlaritza bete arte edo osatu arte. Zegero ja etorri ziren bai euskera eskuntza dekretua eta euskeraren legea. Hortaz da nire asuntua. Euskaraz bizi nahi. Nire aldiz euskararen egoeratik etorrita, ba, gai konkretu batera, euskal literatura. Ez? Euskal literatura ze presentzia daukan Barakaldon, ze presentzia daukan euskarraldean, eta saiatu naiz pixkat euskal literaturaren egoeraren argazki bat egiten, zer izan den orain arte, eta zein den gaurko egoera. Nire zera honetan, azken zera hori eustatetik atarata, holako eskema bat atara ditut, batez be gaur egun noraino ailegatzen den euskeraren ezagutza. Eta gezurra dirudi ere, Barakaldon adibidez badaukagu gaur egun oso altua, ezagutza altua. Gitxi gora bera da 150-era ez da heltzen, baina hortik dabil gitxi gora bera. Orduan ezagutza handia baldin bada, bueno, pues, etorkizuna ikusten dugu. Nahiko baikorra. Bai, nik uste dut euskaren egoeraz hitz egiteko orduan ikusi behar da nondik gatozen, ez? Zer den Barakaldo, ze nolako poblazioa daukan, eta nik uste dut Euskal Herriko beste toki batzuetan badugula ikasgai bat pendiente, ez? Ezagutzetik erabilera pasatzea, ez? Ezagutza txeruk esan duen bezala altu samarra da, lortu eginda azkenean irakaskuntzaren bidez euskaldun kopurua igotzea, baina falta dugu, eta ez bakarri Barakaldon, beste herri askotan bezala, falta dugu ezagutzatik erabilera pasatzea eta pauso, ba, praktiko hori egitea. Hori da falta dugun kontua. Azkenean gure ingurua erdalduna da, erdaraz jaio gara familia askotan, erdaraz osatu ditugu kuadrilla asko, erdaraz antolatu dugu geure bizimodua, eta momentu batean erabakitzen duzunean pauso ematea eta esatea ez nik euskaraz bizi nahi dut, ba hor komplikazioak hasten dira, ez da horren erresa. Pentsamendutik praktikara pasatzea ez da gauza erresa. Azkenean hor, ba, ariketa bat behar da, ez? Eta gero umeak ikastolan edo eskolan edo etxean ikasi dutenak, ba, paisaje bat daukate, paisaje bat Barakaldon, eta hori ikusten dute erabat erdalduna dela, edo oso erdalduna dela, eta arazo bera daukate, baina ez da Barakaldo daukan arazoa. Euskal Herriko herri askotan errepikatzen den arazoa da. Nik esango nuke futbol arloan esaten den bezala, ba, arrobi haundia eta ona egon ezkero, hortik aurrera ja plantea aldaiteke beste gauza batzu. Plantea daitezke, bai, irakurmena gazteen artean, Iñaki ondo daki hori, ze gazte literatura bera dago murgilduta, eta orduan, klaro, baldin eta badago irakurlegoa, egon daiteke euskal literatura. Gaur egun adiez, gure herrietan egiten dira ipuin lehiaketak, beste gauza batzuk, eta bueno, horri buruz badago, ez, hombre, egoera hobetu egin behar da eta asko gainera, baina bueno, ondo goaz, nire ustez, eh?
egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Guretzat oso gauza kuriosoa da. Ze orain arte, zo gauza berria, orain arte Barakaldon, begira zenbat zentro kulturala, RGBetako zentro kultural dago, eta orain arte olako gauza bat ez dugu egin. Bueno, azkenian oso arrakastatxua sortatzen ari da, eta gauza polita egiten ari da, ondo, ondo. Niri gutxienez, niri ondo iruditzen zait. Bai, gutxi gara bera atzeruk esan duena. Nik uste dut gauza hauek gainea oso beharrezkoa direla. Ez dakit lehenago saio batzuk izan dira ere, ez? Barakaldoko historia hartzen baldin baduzu, egon dira saioak antolatzeko ba, kanpoktik etorri den kulturen eta bertoko kulturen arteko loturak eta zubiak, eta hobeste bat da, ez? Eta beti egin beharko da Barakaldon halako saioa.